Trikitixa orduan denak gizonezkoen mundu bazten. Emakumeak eukitzen zuen pandero jolearen papera eukitzea bazauken, baina plazetan ez zian ikusten. Nik gerora jakin dut etxeetan bazeudela. Baina orduan plazetan ez zen ikusten, orduan gizonezkoen mundu bat zen. Ezin zuten atera plazetan, ez? Plazetara emakumea zielako. Nik uste hor asko izan direla emakumeak, asko. Baina segunda ze garaietan oso gaizki ikusia izan da hori publiko izatea. Argazkiak daude azkenen, ez? Argazki zarreta jutegean, argazki pila bat dago eta emakume asko dago panderoekin eta soinuakin, ez? Eta anekdota daude pila bat. Baina emakume publikoa ziren eta emakume publikoa ez zegoen ondo ikusia. Baina bazien. Ni beti esatet gure referentzi bezala esaten dugu, ez? Orduan Maurizia zeola. Baina Maurizia asko zeuden. Ez zeon bat bakarra, asko zeuden. Agur Zeberio herria, agur lagunari, agur Rosa Baiziko da primo primari, agur Abade jauna ta nebarra bari, agur Aite eta Jamai, agur guzti hori, agur Aite eta Jamai, agur guzti hori. Aupa Maurizia! Bere buruan imetaban eta oso adibide hona da. Batez hori gainera bizi pozitik bizitzeko hau dana, nik uste dut. Opa Mauriziak simbolizatzen dago hori. Inok ez gaitu txalotzen gure buru, baina gainera kriston ondo pasoko gu eta hau guazen bizitzera pozetik, ezain beste sufrimentutik. Hori da, simbolo bat bihurtu da Maurizia. Eta Opa Maurizia, eta egongo zian Maurizia gehiago, egongo zian. Maurizian garaikok eta aurrekok asko izen handikoak daude Euskal Herri osoan. Baina ez zeuden ondo ikusiak. Zeta musikaria personai publikoa da. Eta publiko izateko gizonezkoa izan behar zen. Mauriziak zeukan babesa zen, jotzara jotzen zenean alboan zeukana bere senarra zela, ez? Nik lehenengo emakumea ezagutu nuen plazan Mamen Maltzeta izan zen. Panderoa jotzen 9 urte zitula ikusi nuen txapelketa baten. Izan zen ikusi nuen lehenengo emakumea. Eta nik etxean esaten nuen. Eta hori zergatik bai, ez? Eske bere aita egin zegoen jotzen. Beti plazetara ateratzeko bazeon alako babes bat. Anaia, aita, senarra, horren babesean ateratzen zen plaza. Eta orduan plazetan ezagutzen genituen emakumeak hori da, babes batekin zeuden plazan. Baina emakume pila bat zeuden, etxeetan. Maurizia bezain zaharra eta Maurizia ibili den beste horren beste gehiago primero starbe, oinatiarra. Bete romeri batetik bestera, gurasoakin jute ginen. Ama pandeta jotzezun, beti jendiak eskatu itezi jon irrintziak eta irrintzi zoragarriak itezitun. Beak beti esatezun araotzen bea saiatu zan asko, astuakin jute zanien mendi batetik, herri batetik bestera, menditik jute hemen zan, astuakin. Eta bakarri mendian irrintziak jotake, irrintziak. Eta bere itzalakin, dantza. Irrintzi berezia zuen, berak ere ez. Eta heldu aurreko neska gazti horri kantatzen zuen irrintzia botaz, ez? Nik ez daki nola esatezun. Heldu aurreko neska gazte horri gerritik eta gero pixka bero xiotik. Hor daude, hori kontatuak daude, ez? Emakumeak. Baina daude hori, emakume horiek eske batzuk debekatua zuten. Debekatua zuten ikastea, jotzea, ez? Ze bakarri jo zezaketen etxean. Jotzen uzten baldin bazien. Ze anaiek ikasten zuten, baina neskak ez, ez?
Eta orduan beti ezkutuan ikasten zuten. Nire amatxik jotzen zuen soinua. Etxean. Bueno, ez dakit orduan, okurritu ere etzitzaion egingo behai kalea teatzea, ez? Bere amai begiratuta, segurazki, hola ikasiko zuen. Bere aita Soño Juliasa, ama panderista, taberna bat zuten, eta tabernan ibiltze zian jotake. Juliana Zubizarretari gelatxok ez zuen, pandero jotzaileek ez zuen ematen, baina gelatxo beti ematen zuen, panderu gelatxo zaharrak anuzte zuen, norbait jo nahi bat zuen, da ikusizko Juliana jo izan, da jotze zuen, eta orduan Julianak kopla berdiek kantatzeatik jendiek txampona botatzizkion, da orduan kopla berdiek kantatu eta txampon bordoske egin julta zen etxea, hori behetzako ziren da, eta primero starbe berdinik zuen, kopla berdiek kantatu eta txamponak. Amona berde deitze zioten askotan. Zu amona berdezea, deitze zioten askotan. Bai. Ramoni Pikabea, Oiartzunen soinu jolea, motea omen zeukan lakume hombres. Festaz festa, soinua bizkarrean hartuta, asko ibili die. Baina handi horrek bere soinua juaz korro gaitza ikentzun altzi berren dantzan, eta bea ere bere soinua juaz dantzan ibiltzen zen. Oso dotore, oso dotore. Ramoni Pikabea lesakaino joten zen oinez jotzea. Eta hemen alde guzietan ahitzen zen jotzen. Baina fama honik ez zukan. Baina haiezian fulanan mailako. Hau da, herriko apaizen aurrien da, gurasoen aurrien da zen, horiek, fulana horiek. Plazaz plaza ibiltzen zena Romualda Zuloaga. Eta hoi baino, Maurizia baino zarrago, nire izeba Franziska. Hailin jaiero, pandero jotzen, eta herri osagazte guztiak dantzan. Eta apaiza beti antzeukala ez. Zenbat pandero hots, zenbat trikiti kantu, ez ote ditugu hiltzera kondenatu. Amonen ametsak antzutu zein mututu, amak zokoratu, ilunpera makurtu. Zenbat pandero